Hankek ere badute zer esanik adierazpenaren munduan. Ez dira ibiltzeko soilik, hala erakutsi badigute ere. Az gaitezen hankak prestatzen. Horretarako, orkatilak 3 aldiz flexionatuko ditugu. Orain, orkatilak biraka jarriko ditugu. Orain, hankak ireki eta itxi egingo ditugu 3 aldiz. Orain, hartu oina eskuez lagunduta eta behatzak biraka ibili. Orain, gora begira jarrita, txaloak egingo ditugu oinazpiez. Eta baita behera begira jarrita ere. Oharrik interesgarriena 5. orrialdean dago. Irakurri alduzu? Bai! Itxi kuadernoa eta emadazu eskura. Esan dugu, hankak ez direla ibiltzeko soilik, baina ibiltzeko ere badira. Beraz, ikus ditzagun ibiltzeko modu batzuk. Ea ba, ibili egingo gara. Zoru garbitu berria duen sukaldean gabiltza. Zootik lehoi batek ihes egin du eta harrapatu nahi gaitu. Orain 2 dorretxe lotzen dituen soka baten gainean gabiltza. Orain raperoak bezala gabiltza. Orain Rambo gara eta basoan gaude ostenduta. Oinak, eskuak bezala, apaindu egin daitezke. Begira zer nolako ikuskizuna prestatu diguten gure aktoreek. Beno, ondo baderitzozue, eraman beharreko guztia idatziko du. Ederki, horrela etzaigu ezera astuko. Nahi duzuen bezala, baina zama gehiagirik ez eramatea aholkatzen dizuet. Aterperainoko aldapak oso gogorrak dira. Az gaitezen zerrenda egiten. Baldago argirik aterpean. Argi elektrikorik diozu? Noski. Ez, baina kandelak badaude. Orduan, kanpingasa eraman beharko dugu. Eta baldago mantarik. Ez dago mantarik, neska, ura ez da hotela. Lozakuak eramango ditugu. Eta tximiñarik? Aterpe guztiek daukate tximinia. Hartzaitzabola guztiek ez daukate. Zuk zeok esan duzu, hartzaitzabolek, ez aterpeek? Eta egurrik izango aldugu? Bai, eta mantela, zilarrezko baxera eta jakuzia txo. Ondo da, egurra geuk moztuko dugu. Baldago sukaldatzeko ontzirik. Bai, mutil, ontziak badaude. Eta urik, baldago urik. Aterpean bertan ez dago urik, baina aterpetik oso hurbil iturri eder freskoa dago. Eta... Galdera gehiagorik,
telebistarik edo bideorik baute dagoen jakin nahi alduzue? Edo morroirik baute dagoen? Horixe, morroia behar duzu zuet mendira joateko. Ez da inbesterako. Hori umore txarra hori.